Musika zuzenean telebista saioa Mutrikura etorri da gaurkoan. Saia Goait taldearekin egin dut hitzordua, argitaratu berri duten miazkatu diskoa ezagutzeko. Bizi eman zutelako gaude bizirek Naztu behin Naztu behin Beste talde asko bezala, pandemian sortu zuen Saia Goait taldeak bere bigarren diskoa. Zuzeneko emanaldiak ezin zirela egin konturatuta, kantua konposatzeari ekin zioten. Nik 2019an lehenengo diska kaleratu ostean, harrapatu zigun pandemia hortxe justu erdixan diska aurkezten ari ginela. Horra, konfinamendutik hasi izan dira, pixkatik ideiak, geneuzkan ideia batzuk hasita, baina, abesti forma 2020, maiatzetik aurrera hasi ginen ematen forma, pixkatik iriki ziguten lokaleko bateak, eta hortxe. Ideia gehiagokan hasi da baten 2021 baterako diska izateko, baina, atzeratu egin ginen, ikusita kontzertuen eta pixkat egoera zera zegoen, Egen genuen atera, pixkat kontzertu ematen hasteko aukera irikita zegoenean, horregatik pixkat atzeratu egin zen, baina, sorkuntza prozesua 2020 inguruan hasi zen. Lehenengo diskako ikasketea egin da, nik uste dut, argi genekola biharren nola egin doa zen, estiloa pixka finkatuta, finkatuta edo finkatzen. Bai, lehenengo diskua egiz esan ez dugu ziklo askoik, ze azkenian pandemia asunto honekin gauzia parau izan, eta egiz esan eitzolek ja ideak eta basakan eta konfinautako sasoi hortan idea horiei garatzen zikoa zen, eta asmoa zen grabatzea jutia pandemia bueltan erdikalde hortan sartzea grabazioa. Bai, soinuan kontua izan da pixkat hori, ez? Biharren diska gonta saiatu da pixkat hori, ez? Ja ikusita, rodaje bat egin manda, pixkat finkatzen, ez? Zein zen gure norabidea, gure benetako izaera hori, ez? Igual lehenengo dizkan entzako nahi oso argi, igual biharrenean esan genezake nahiko argi egun gara horren bila, ez? Nahi genuen soinu horren bila. Eta, askoz lan gehiago eman digu, biharren diskak alde hortatikan, soinuan bilaketa hortan. Bastante nahiko denbora dedikatu digu horri, baina nahiko argi neukan nondikan joan behar zen. Taldearen bigarren diskoak debutekoak baino soinu indartsuagoak biltzen ditu. Taldearen nortasunaren bila bidai bat da, eta berrikuntzak ere badira. Beti gustatu izan zaku, ez? Izatik gara musika pixutxua eta indartsu izatia, gehien bat diretuan hori gustatzakulako izatia, eta bai disko honetan adibidez hori izan da enfoke handixena, ez? Ez, nik uste, lehenengo diskotik biharrena saltu izan zen, nik uste, izaera nortasun hori finkatzea aldea, ez? Eta bi diskotan aldi aurkitxua bai agotz melodikoa, guturalak, baina igual biharren honetan agotxa aldetik biharren melodia presenteago daude, bi melodiak, baina guturalak ere protagonismo gehiago. Horrean nik uste dut agotxetan neko lanketa ona egin dugula, nahi genuen norabide hortan, ez? Musika aldetik kanta batzuk pixutxuago daude, beste batzuk biziagoak, batzuk stoner rocketik hurbiltzen dian erritmo pixutxua, baina baitxa ere, ez? Bai metalikutuago, punk rocka ere bai. Bai, ahotzian adibidez ikusten den diferentziagarri bat bi diskuen aldaketan, nire oso presente edo erdixan, eta aitzolen refuertzuakin, bestian lehenengo diskuan
igual nire hautzak geixo zen, eta oengoan da diretoa behira askoz ere geixo do ipinitza, disko hau, disko honen. Zuzenean gehan horren bila, ez? Bai, hori da. Ja, horrek lagundu azkenian ere, ez, bigarren CD-ko soinua zuzenekuek ere importantzia handixe eukide finkatzeko orduan, Bai. Horren lagundu digute ere azken finean. Diskoan, produkzio baletikan ere, lehenengo diskoan, kapa gehiago daude, igual, apaingarri gehiago, lehenengoan zehatu gara, alik eta minimoak, ez? Oso, gitarran refortzu batzu daude, baina orokorrean zuzeneko geana da, ez? Ez dago ahots gehiago, ez daude ahots gutxiago, da neurrian. Bai, horixe, nahi ginen horixe topatu. Zuzenian realidade hori intentatzea plasmatzea diskua eta zuzeneko, eta nire ustez ondo. Naizena eta erakusten dudana, izan nahi da eta eskutatzen dudana. Elitazazu niregoa, arien emaitazu honezpena, beren lagundu jazu gure referenten, bertsio merke bat izaten. Lubakian kantua izan daiteke taldearen soinu berriaren erakusgarri bat. Begipuntuan artistak grabaturiko pieza koloretsuan, intentsitateak eta zartadak nagusi dira. Lubakian abesteari da, pixkat, ez, egiten du norpearen pixkat barneko batuen zulotan sartzen garen, ez, norpean zulua. Askotan hori, ez, barruan dakaun hori parasitoa dala ez duletriak, ez, barruan hori, ez, barruan dakasun hori alduzu kanporatu, edo zeu altzara aldatu, ez? Hori da, pixkat, abestian hori, eta horrean, pixkat hori da, ez? Eskotan, barruan dagoen hori askatzea ez da erraza, eta abestia horren ikun izaten du, ez? Pixkat hori da, ez? Pixkat hortik handua abestia. Norda afizioa, norda parasitoa, bakoitzak bere zuloan lurraren bakiz beten da, zu izan zaitezke itetzen lehena, zu edo barruan duzuna. Disko berri honetarako soinu zehatz baten bila joan da taldea. Metal stoner doinuen indarra bilatu dute, soinu lodi eta gordina nagusituz kantuetan. Niko esan bezala igualen diskarentzak oso argi zein izango zen, ez, amairako emaitz hori, ez genuen igual ikusten hain argi. Eta orain baterian bomboaren soinutikan, soinu baten bila joan gara, ez. Bombo, lehengo diskako igual bombo oso erasokor bat edo oso atake askoko bombo batetikan, oraingoan profundidade gehiago, ez, kaxa ere soinu lodiago baten bila, ez, joan gara. Eta orduan, soinua ere gordinago da, pixutxuago esango nuke, beti dago, ez, hori, profundidade hori, ez, bomboaren sakontasun hori. Bai baxuan, bai gitarran ere, bai ekualizatzeko orduan ere hortikan joan gara, ez. Hasierako, ez, gragatzen hasi aurretikan geneuzkan giak ere grabatu genituen soinu, gero gitarraren soinu izango zenarekin. Eta, hortikan hildoa oso argi geneukan, ez. Orduan, ikusi genuenean, bateriari baxua gehitzakoan eta gitarra gehitzakoan nola ari zen gelditzen, ez genuen ikusi, ez. Oso argi ikusi genuen hau zela behar genuena. Ez zegoela behar zer gehiago, ez. Taldekide berriek norabide berriak ekarri dituzte. Base ritmikoa aldatu da taldean, eta kantuen sendotasunean urrats bat aurrera izan da. Baxuaren niretzat berria izan da, nik lehendikan gitarra jotzen nuen, baina nire aportazio gehien bat izan daitekeela agian bajoa jotzeko era ere, ez delako agian baxu jole zintzo baten azken finean, ez? Orduan xarma hortikan ere igual izan liteke.
Eta, bueno, azken finean ere, ni ere saiatu naiz, adibidez, saiago aiten aurreko zean odiskan ikusten nuen, adibidez, bajo toke batzuk, berritasun puntxu bat sartzen berrian, baita ere soinuan. Nire hasierako asmoa behintzat izan zen soinuan gehien bat berritasun hori sartza eta Aitzol eta biok ibili ginean, eta hori, azken finean soinuan asko landu genuen, garbitzasun puntxu bat, baina baita ere zikintasun neurri batean berritasun hori pixkat emate aldera. Bai, holantxenik izan bilitzake, baina nik nire kasun hemen, Arturot deitxusten, ni bizkat okupatan eman lagatan eukan nik nire bateixi joteko denporak. Deitxusten eta biharrasko eta gatenez, hasiera batengoa, hortxe gatu zen, da segidun deitxu, ez da izan nixan zamen, segidun deitxu netzan da. Da nahi baietzen zaretzat, da atzanin baietzen zaretzat. Eta baire egixe, nik joteko eri, igual ez dakat aluso, igual jarkoreto batek, gero punk batek, gero rockero ortodoxo batek joten daren eri. Baina, nitakaten asmu hemen grupunde bizkat topati eura egokitzi, neure joteko eri bizkat eurakana bisaldu, eta nire erretura hemen kasun gauza garbitzu, eta gauza gexak kendu, bertebri ipini, zutabi, eta intenta aldotenik eta garbixen, eta kontundentien joti. Orduan, nire meti, momentu nosera. Nire kasun, bizkat gexa emon bitzat, porque nire burun perfekzinoi nahi lortu, gexa emon, porque euran roi ure bai aktitudi, fuerte, eta, hoxe nahi lortu. Fuerte, simple, kontundente. Miazkatu diskoko letretan, kritikak eta autokritikak nagusitzen dira. Inori zer egin behar duen esan gabe, argi adierazten dute taldearen norabidea. Ez zaigu gustatzen letretan esatea zu ez dakiz ez zara edo arek egiten du ez dakiz zer, ez? Askotan aipatzeakoan ez dakiz, ez? Abesti bat, ahaztu egiten da abesti bat eta ahazturari hitz egiten du. Ez da berdina, ez? Abestea ez dakit, herri bezala hazten dugu, edo ez, gure barnean sartzen gara, ez. Eta uste hori gure bota nahi dugun bezu horten parte gara, ez, autokritika hor dago, ez. Gizartean nun kokatzen gehan, gure iritzia zintzudean, bai politiko, bai sozial, eta hortan diska honek badu bastante nahikoa du hortikan, ez. Bai, kritika sozial eta bai autokritika ere gure parte, gizartearen parte ganez, horren parte ere bai, ez. Bigarren disko hau ere, Mutrikuko Ame estudioetan grabatzen da, Axular Arizmendiren gidaritzapean. Lehen diskoko emaitza onak ikusita, estudioa errepikatzea erabakitzen dute. Axular guk ezagutu bizi osotikan eta gainea oso tekniko oso ona da. Beak etxien bezala itxeizu eotia eta gainea kasu honetan disko berri honekin Aitzol ordu asko inditzu beak inizketan Axularrekin eta beha ere bai asko involukratu da soinu hau topatzenea. Bai, ordu asko pasabitzugu da Axularrek albidetu digu, mimose lantzea, ez? Lortu nahi egin duna, bai aurre produkzio aletikan, eta bai diska grabatu osteko nahasketetan ere, ez? Orduan, bai, errepikatu dugu hori, ez? Herrian bertan, ezagutzen dugun pertsona bat, konfiantzazkoa, eta horrek egiten dizu eroso sentia, ez? Etxean bezala azken finean. Bai, azkenean,
parapsikologia esko ontsi. Askotan norpea ere baju dagoenean ere bai, harreman hori dagazu ere bai, amistade harreman hori dagazu, eta badaki ateatzen, on hori bere badaki ateatzen. Nahasketak ordea, itsasoaren bestaldean egiten dituzte, Argentinan. Kantuen masterra Daniel Obie soinu teknikariaren ardura izan da, mutrikun egindako lana borobilduz. Xularrek eman zigun bere izena, bila esan ez geneuken oso argi nora bidali, aukera ezberdinak ari ginen pixkar ikusten. Eta Xularrek esan zigun guztu ari zela lanean bai beste estilo batzuetan, ez rock estilotan, beste estilo batzutako masterizazioetan eta bere izena gota zigun. Bertan Argentinan pila bat taldekin ibili izan da rock estiloan, baina Daniel Obie deitzen da teknikaria eta orain dara gutxi Grammiak irazi ditu. Ruben Bladesen diska bat masterizatzearen orduan hemen ez da oso izena ez da oso ezaguna, baina egia esan Argentinan bai, ja horrekin dan esan. Ditugu makineri espezial bat, berak izurrutakoa, berak diseinatutakoa. Xularrek esan zigun kolore berezia eta nuke da lortu. Pixkate diskoa daukan, gorintasun hori, ez dugu erratu analogikoan, baina pixkate toke hori, toke analogiko hortan, altzuela ondo eskondu. Orduan bialdu genion abesti bat, Prata abesti, bialdu zigun ikusteko abertzela gure presentazioak eta esan oso pozik. Ja nahasketa oso, nik uste oso ondo neukela nahasketa orduan oso erraz joan da. Garrigan, detaileak izan dira, markatu behar dugu. Nahasketari ez dugu gehitu, ez brio berezirik edo ez da ere izan da pixkat hori, kolore pixkat eman dio, masterizazioak, eta oso pozik. Azken boladan asko zabaldu da musika unibertsoa Euskal Herrian. Hala ere, zarata egiten jarraitu nahi duten talde belaunaldi interesgarri bat bada gurean. Ontsi komentatzen egon bezala, talde beti dago talen bat, atetzen dena Euskal estenan, eta Euskal estena oso aberatza da, eta Igarroka honek Euskal estena oso presente dago, eta urte latz hauek eta gero, zenbat talde atera dituzten diska berriak, eta Roka eta gure estilo inguruko talde pila bat, diska galeatzen ari dira, kontzertuak ematen, zorionez ja berez normaltasuna bueltatzen, eta ez bezala, igual ez da izango gara honenak, baina nik uste bizi dagoela eta badako publikoan. Gure estilo nik uste oso ondo alkoholeo politxoa eta rodeo batekin edo fetitxe. Fetitxe ere, horre txeko lagunak, harri horrekoak. Gustavo litzai gugolako estonerrolako gau bat egitea, esan talde oso potentea daude, hori momentuan estoner inguruan eta... Zaratak min egin arte kantuan, taldearen biziera ederki islatzen da. Musika goze diren lau lagun dira Saiago Ait. Zarata egiten gozatzen duten lau musikazale. Saiago Ait hori da, azkenean lagun talde bat, mutrikuarra eta desahogo bezala ibiltzen duna musikia. Azkenean, ontatik ez gabizi ni beti zateten bezala, eta importantia disfrutatzea itxen desunakin. Eta hori dagoen bitxartian, ongo ja disko gehiago eta Saiago Aiten disko berri honetan, zarata min eman arte, Eserkia, gure ino txikitxo bat, gure punto bat. Volumen salea. Musiki ez tegiu bat juntutzen. Eguneroko laneko desago hori bentsatan austutzeko eta
Eta hori, baina eta esaten zuen, azkenan laguntasunean, lagun giruan eta ondo pasatzea batez be, eta ja hortik aurrera zeus egio lortzen ongi etorria. Hori da. Miazkatu diskoaren artelana Cosmic Tentacles diseinatzailearen zigilua darama. Gorria, zuria eta beltza erabili ditu azala, kontrazala eta liburuxka marrazteko. Eta barnean topatuko denaren erreflexu argia da. Bai, ja, lehendikan ezagutzen genuen gazteiztar artista hauek, eta diska berri honen ikuspuntu orokorrakin usten genuen oso bat zetozela beraien diseinua gurekin. Orduan, aproben genuen beraiekin jarri ginen kontaktuan, eta egia esan pare bat ideia botata ondo jakin izan zen nola reflejatu gure diska, eta egia esateko nahi genuen zerbait impactantea lehengo biztaz ja, jendea erakartzea, eta uste du guztiz lortu dugula bai kolore aldetik, eta erreflejatzen den pastilla hori hauan sartuta, zianikekin bat eginez, eta oso gustora egia esateko. Entsegu lokaleko lanaz gain, zuzeneko emanaldietan dute burua Saiago Ait taldeko kideak. Zuzenekoetan egiten bai dute eztanda, estudioan grabaturiko kantu hauek. Kontzertu eman, ez? Bai, diska presentatu, bertza. Aldeun beste, eta Aztena iso gainean disfrutatu pixkat. Hori da. Ze nekuen saiatu dugu eta nekuen bora ongea grabazio, estudizio grabazioan daura, eta oain holtza gaina altzau eta diskori reflejatu. Hori da ideia. Egurra eman da kontzertuak sare soletan jarraitu gaita bezue, eta bertan igarriko ditu kontzertuak, eta aurrera begira hori kontzertuak eman, eta sei kontzertu ditugu, eta hortan enfokatuta, ezta. Pero diskaia entzun gai dago plataforma guztietan, Bandcamp, Spotify, YouTube, musika zabaltzeko gogoz, horixe.